Egunon, gaur urretxu nago, urretxuko BTT trabesa egiteko, eta beno, ez dakit ikusten den, baina hotzari du. Hemen GPS-ak markatzen digu 9 gradu. Beno, ikusiko da nola dagoen terrenoa, nik bazpada aldatu dut atzeko guzpila. Hau, etxean hau neukan, Maxis agresor bat. Aquí, casi. Casa de carrera. Bueno, gaur ezaguna, gaur ibilbide motza ingo dut. Aste osoa kanpoan egon ondoren, laganatik, gorputza ez dago fuerte. Hobeto dut disfrutatzea, surfitu baino. Venga, hemen noa, Miguelekin. Zenbat urte dazkazu? 13, la hostia. Ni 13kin ez dakizu ez egiten duen. Biziketan ibili ez behintzat. Hemen dirudi betxoa atorrela. Ja terrenoa ikusita, eta aurrean doazena. Oiuka. Bueno, zonalde bat pasata. Bat bai. Gehiago. Ah! Gaur ez da eguna, gaur motza, baina beno, hemen lehenengoa, keixo ona egiten dira, beraientzat zutatzen, eta hemen anora puntua. Beno, ja motza eta bera etxeruntz. Hor goian zeon desbioa luzea eta motza, aukera zeon luzea egiteko, nahi izan ez gero, baina gaur nik homeriak pasatzen. Biziklestek normalean, baina gaur ni ez dut nire puntua aurkitzen, denbora pasada, ordu eta piko ibiltzen eta gora gaizki nabil. Orduan, hobeto etxera joan eta erdareko partidura garaiz iritsi. Bueno, hain goiz gaituz, lehenengoak gehala, ez, lehenengoak ez, hor bat dago. Tristea bainala da.